bereziarekin eta zure espirituarekin. Ongi etorri Maio, arratsaldean deitzeko parrokian sendotzaren sakramendua ospatu gara. Jaungoikoari eskatuko diogu bere indarra, bere grazia, bere Espiritu Santua zuentzat. Presta ditzagun bada, bihontzak hurbiltasun handiz eta maitasunez jaungoikoaren aurrean. Apostoluen eginak egun haietan, apaiz nagusiak esan zien apostoluei. Esan girizunen zorroza jundu ez irakasteko Jesusen zenean, zuen berriz, Jerusalem osoan bete duzue zeuen irakaspenez. Gainera gizon horren heriozaren erantzukizuna geuri leporatu nahi dituzuen. Pedro eta gainerako apostoluek erantzun zuten. Jainkoaren esana egin behar da aurrera, ez gizakiena. Gure arbasoen jainkoak piztu egin du zuek egur batetik zintzilik hil zenuten Jesus. Jainkoak goratu egin du bere eskuinaz. Buruzagi eta zabaltzaile eginez, Israeli bihotz berritzea eta pekatuen barkamena emateko. Geu gara gauza horren testigu, geu eta esaneko zaizkionei jainkoak ematen dien Espiritu Santua. Jesusen izenean hitz egitea zorroz debekan zieten. Ondoren azkatu egin zituzten. Apostoluak pozez atera ziren batzarretik. Jesusen izenagatik irainak jasateko jainkoak duen aurkitu zituelako. Jaunak ez. Amen.
Nik, Joanek, ikuskarian tronuaren bizidun izakien eta zaharren inguruan zeuden aingeru askoren ahotsa entzun nuen. Milaka eta milioika ziren, eta hots handiz zioten. Ia izan den bildotsa badanor, ahalmena eta aberastasunak, jakinduria eta indarra, ohorea, haintza eta gorespena hartzeko. Eta zeruan, lurgainean, lurpean eta itsasoan dauden sorkari guztiei hau esaten entzun nien. Tronuan eseria dagoenari eta bildotsari gorespena, ohorea, haintza eta agintaritza, gizaldi eta gizaldietan. Lau izaki bizidunek amen erantzun zuten, eta zaharrek auspeztu eta gurtu egin zuten. Jaunak esana. Jesucristo gure jaunaren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan berriro agertu zitzaien Jesus ikasleei Tiberiades itsasartzean. Honela gertatu zen. Elkarrekin zeuden Simon Pedro, Bizkia zeuntzan Tomas, Natanael Galileako Kanakoa, Zebederen semeak eta beste bi ikasle. Simon Pedrok esan zien, arrantzura noa. Gainerakoek erantzun zioten, zurekin goaz gu ere. Atera eta ontzira egingo ziren baino gau hartan ez zuten ezer harrapatu. Eguna argitu zuenean ur ertzean agertu zen Jesus, baina ikasleak ez ziren konturatu Jesus zela. Jesusek esan zien, mutilak balduzue jatekorik. Haiek erantzun, ez. Jesusek orduan, bota sarea txaluparen eskun aldera eta aurkituko duzue. Bota zuten bada eta inbeste arrain harrapatu zutenez, ez ziren sarea ateratzeko gauza. Orduan Jesusek maite zuen ikasleak esan zion Pedrori. Jauna da. Simon Pedro jauna zela aritu zueneko soinekoa jantzi eta jauzi egin zuen uretara. Beste ikasleak txalupan etorri ziren, sarea arrainekin arrastaka zekartela, lehorretik hurbil baitzen den, 100 metrora. Lehorrera jotxe zirenean, sutxingarrak ikusi zituzten eta arren bat gainean, eta ogia. Jesusek esan ziren, ekarri harrapatu berri dituzuen arrainetako batzuk. Igo zen Simon Pedro ontzira, eta lehorrera atera zuen sarea, 153 arrain handiz betea. Eta inbeste izanik ere, etzen sarea urratu. Jesusek esan ziren, zatozte osartzera. Ikasletako inor etzen ausartzen norzen galdetzera, baitzeketen jauna zela. Orduan Jesusek hurbildurik ogia hartu eta eman egin zien, baita arraina ere. Hirugarren aldia izan zen hau, Jesus hien artetik piztu ondoren ikasleei agertu zitzaiena. Jaunak esan. Urko alduntzi, amets amondarai, naroa araira, jeiri kando, tao zetela, braia zetela,
Iker Cepeda, Olaz Zestala, Maria Iturrarte, Ane Loitegi, Enaiz Oterri, eta Ekain Zabala. Eseri, hauek dira, gaurkoan gure parrokian sendotza hartzeko aurkezten ditugun gazteak. Aurreneko gauzare, ongi Mikeli, bere etxera etorri da, berare hemen zen, zuek jaio zineten garaian, Mikel ere hemen apeza zen, behitzen ez zeateako aldatuko, txikia ez zeaterako, baina hemen berriz ere itzulira zuei, bataioan hartu zenuten sakramendua orain osatzera bezala sendotzak. Tokatu zaizue garai berezi bat, azkeneko 2 urte hauetan, pandemia garaia eta pixkat tiempo librea eta hortxibilidea, baina edozein kasutan prozesu luze bat izan da. Ni aiatu nintzen 2014 eta okerrezkanago zuek orduntxe zidadeten komunioa antzeko urtea da. Nik eman izuen, aurreneko kide izan zidadeten komunioa eman izuena, eta gaurkoan poz handia dauket zuek aurkeztu nahi ginez. Gero baitare, Lorenekin, egon duziak dekatepesi, eta azkeneko urte honetan nekin. Importantena, beti gogoan jokitzea, Eliza, parrokia, zuen etxea dira. Sentitu beti etxen, hemen beti ateak zabali dauzko zuen. Eta nik nintzat adiskide bezala konsideratzen zaituzte. Eta ala izan garria bizi guzti, adiskidea. Beti edozein egoeratan, edozein tokitan, hortxe kontutan edo. Eta hitza utziko diot Mikel berak izeneko dizuegu. Lehenbiziko gauzea esaldunetan, eman nahi dizuet gure hartzapeztuaren partetik, Uneko Obiskoaren partetik, Don Frantziskoaren partetik, bere agurrik beroena. Hora esan dut berak gaur, saludatu Lehitzeko parrokian, hango gazteei, konfirmazioa sendotza hartu duten gazteei, baitere beren etxeko ekonomiei, parrokiari eta bertako apezea. Bere partetik, agurrik beroena. Eta, lehenbiziko gauza esan duke, berri on bat dela gaur arratsaldeotan hemen biltzea sakramentua osatzeko. Hau bera, hemen egiten ari dena, berri on bat da. Es una buena noticia el que nos juntemos en esta tarde a recibir el sacramento de la confirmación. Berri on bat da. Zergatik esaten dut gure bizitza egia da oso konplikatua da. Familien egoera, gazteen egoera, herrien eta parrokien egoera, gure gizartearen egoera oso zaila da, oso konplikatua da. Gainera, urte latzak pasatu ditugu pandemia honekin, eta pandemia honek ondorio latzak utzi ditu. Jende asko gaixotzen da, batzuk joan zaizkigu, eta badire beste ondorio batzuk ere, hortxe ditugu, zenbat jende bakardadean sentitzen dena, triste, esperantzik gabe, hori beste pandemia klase bat da, baina ere oso latza, kalte handia egiten duena. Zenbat pandemia ateatzen ere gaur egun, zenbat gauz gogor, zenbat adibidez adikzio berri asko sortzen ari da, internet dela eta beste asko jokoa eta bar. Eta egoera honetan esan dezakegu gazte maiteo berri ona da zuek hemen egotea. Berri ona da arratsaldeotan Jaungoikoari bihotza zabaltzea. Berri on bat da Jaungoikoak eman nahi digun Espiritu Santua gure bihotzetan hartzea. Hori berri on bat da. Beste gauza da. Zuek gazte oraindik
zuen bizitzak neurri handi baten gurasoen esku daude. Hori egia da, eta hola izan den. Gurasoei esker, badituzue jarrituzuen gauz guzik. Etxean, jazteko aukera, jateko aukera, estudiatzeko aukera, familioa, zenbat gauz. Horiek denak, gurasoei esker beren lanari esker. Eta zuen bizitzak neurri handi baten gurasoen esku daude oraindik. Baina, bestatetik ia ohartu gabe, askotan, akaso inori deus izan gabe, zuek ere garrantzi handiko erabakiak hartzen ari zarete. Garrantzi handiko erabakiak. Zuen barne txoko hortan, zuen bihotzetan, isiltasun hortan, ari zarete garrantzi handiko erabaki hartzen. Eta erabaki horiek ondorio sakonak ekartzen dituen. Eta zen gure hartzen ari zarete erabaki horiek, pentsatu pixkoak. Oartuko zeate, hola dela. Zuek aukeratzen dituzue noski lagun taldean, kuadrilean. Zuek erabakitzen duzute zeinetaz fidatu eta zeinetaz ez fidatu. Zeineri eskeni zuen amistadea, zuen konfiantza. Ze lagunekin konpartitu zuen denbora. Azken zinen zuen bizitza. Zuek erabakitzen duzute akaso gehiago hartu gabe, nola pasatu denbora librea lagunekin, asteburuetan, bestetan, nola ibili kalean, nola ibili interneten, batzutan ordu asko ematen ditugu interneten, eta badakizu hor, badela denetarik. Gauz batzuk oso onak dire, eta beste batzuk kaltegarriak. Eta kaso ordu asko, hasten ditugu hor sarturik. Zuek ohartu gabe, erabaki handiak hartzen ari zarete. Batzuentzat, Elburrius, edo Ibai Llanos, edo horiek ere, beren maisuak horiek ere, horien gandik ikasten dute. Eta ordu asko pasten dituzte eskola hortan. Zuek erabakitzen duzute ze oinarrik jartzen ari zarete bizitzarako. Zuen aurrekoek eta gure aurrekoek beren erabakiak ere hartu zituzten. Zuen arbasoek, gure arbasoek bazituzten egia da beren akatsak, beren etxak, beren hankasatzeak, beren ekatuak guk bezala. Baina bazuten gauz bat oso argi eta garbi. Jesukristo, jangoikoa, evangelioa, jangoikoaren hitza, jangoikoak erakutsitakoa, hori nahi zuten bizitzaren oinarri bezala. Elizan parte hartzen zuten eta hainitzak garrantzi handiko gauza zen. Hoizien gure arrasoen oinarria. Eta horren seinale adibidez badu hemen Eliza, deitzeko parrokiko Eliza, San Miguel Eliza. Hori da gure arrasoen fedearen seinale. Haientzat Jesukristo zen maisua, laguna, beren bizitzaren zentzua erakusten duena, norabidea erakusten duena, Jesus zuen. Eta gure baita egiten zen gaur galdera hau. Niretzat, nik nor nahi dut izatea, zer nahi dut izatea bizitzaren oinarria, bizitzaren norabidea. Gaur, Jesusek, Jainkoaren semean izan eginak, eskaintzen dizue bizitzarako indarra, poza, egia, jakinduria, norabidea. Zabaltza zuen bihotza, grazia handi hori, opario handi hori hartzeko. Pena merezitu. Orain dela 2000 urte gure alde gurutzean bizian hartzen Jesus eta haien artetik Kristu zena, orain bidera ateratzen zaizue momentu honetan opari handi bat eskaintzeko. Pena mereziko luke bihotza zabaltzeak opari hori osatzeko.
eta Jesusek eskaintzen dizuen ondasun hori lantzeko. Es lo que tenemos que tener claro esta tarde. La confirmación, acoger el regalo de Dios, el Espíritu Santo, es para poner fundamentos que merecen la pena nuestra vida. No podemos poner, si queremos la verdadera libertad, la verdadera alegría, la verdadera felicidad, la verdadera amistad en nuestra vida, no podemos poner otros fundamentos que no sean el Dios vivo y verdadero. Jesús, que nos quiere y que nos va a acompañar siempre. Orain egin dugu batailoan luze edo gure gurasoek eta hautsia egin zituzten promesen berritzea. Bataioko promesen berritzea. Lehenbizi galdetuko dizuet uko egiten diozuen pekatuari eta gero galdetuko dizuet zuen fedeari buruz. Uko egiten ari diozue Satanasi eta haren egite guztiei, eta haren bekatu bide guztiei, eta orain fedeari buruz galdetzen dizuet. Sinisten alduzue teknikoa eta guztiuna zerurren egitea. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesucristo gure jauna, Maria Virgen garantik jaioa, oinazetan itea eta obirakoa, hilen artetik piztua, eta aitaren eskumen aldean jarririk dagoena sinisten duzue. Sinisten duzue Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, araiaren biztuera eta beteko bizia sinisten duzue. Hauxe du gure fedea, Elizaren fedea. Eta orain hartuko duzue egun hontako predikazio berezia. Senideok, egin dezagun otoitz zainko aita albuztigunari, bataiaren bidez, betiko bizitzarako jaio ziren seme alabagun aldean. Isur dezaiela, Espiritu Santuaren doaia. Espiritu honek bere doaiarekin indartu izan eta gantzutu Jesukristoren irudi bizia bihurtu daitezen. Jainko albuztiguna, Jesukristo gure jaunaren da, gurez eta Espiritu Santuaz bizi berritu dituzu zure zerbitzari hauek, eta pekatuak barkatu izan. Entzun jauna gure etortza, eta bidarezazu egin gainera Espiritu Santu laguntzailea. Emaiezu jakinduri eta adimen espiritua, kontseilu eta sendotasun espiritua, ezaguera eta otoitz espiritua, eta bete itzazu jaunaren errespetu espirituaz. Jesukristo gure jaunaren bitartez, oain urrituko behar, eta hartuko dugu sendotzaren sakramentua.
Eta eskatuko dugu, bereziki, gaurkoan, sendotza hartu duzuen guztion alde. Bizi guzti, Jesusen adiskide izateko aukera izan dezazuen. Eska dezakiogun jaunari. Eta sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde, Jesusekin pertsonatituko egiteko aukera izan dezaten. Eska dezakiogun jaunari. Eta gure ikakoen alde, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu, Eduardo eta Feliziana. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure arte egin dezaten. Eska dezakiogun jaunari. Alaxe eskatzen ditu aita Jesucristo jaunaren bitartez.
berak saldu dutenean, eta bere gogoak burutzera zikoala ogia eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasiei eman zien esan. Hartza zuen, eta jan guztiok dugatik, hau bere gorputza bata zuentzat emango da. Afaldoa Martin kaliza harturi, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasiei eman zien esan. Hartza zuen eta eran guztiok dugatik, hau bere kalizatik, itun berri eta betikoak emango zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroienari. Gogoa izan aurren, gaurkoa sendotza hartu duten Urko, Amets, Naroa, Heidi, Tal, Ryan, Iker, Olatz, Maria, Ane, Enaitz eta Ekain gure senideak. Gogoan izan baita ere, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eduardo eta Feliciana, eta hildako guztiak harritzazko zure horrekin argitan. Erropezak iztik honen, guztiok betiko bizitzak utzi dezagun, jangoikoaren argiakoak zuarekin. San Jose, bere senatarekin, apostolu santuekin eta kristandi guztietan, zure eskide izan diren santuekin, haiekin batean ere zentzagun, Jesu Kristo zure senetarekin.
Jesu Kristo gure jauna, zuk esan ara apostoloi, bakea duzten dizuet, nire bakea ematen. Begira, zure bizaren sinisunari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozko bizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizarri eta gizarri dota. Jauna, bakea beti zuekin. Jaungoikoaren bidotza, zuk entzen duzu duko pekatua, jaungoikoaren bidotza, zuk entzen duzu duko pekatua, jaungoikoaren bidotza, zuk entzen duzu duko pekatua, Ona hemen jaungoikoaren bidotza, ona munduko pekatua lortzen duena, zurion zuak jaunaren maira lehenua. Jaunaren ez dira ziot, nire txean sartzeko, baina zertu
egin dezagun bakoitza. Begira bihurtzunez jauna zure herriari, eta betiereko biziaren sakramituetan eragartu duzunez, egizu ikuskaritia aintzazbeteko den haragiaren piztuera ilezko dela. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Zorionak gaztek, gaur esakuntza hartu duzue, eta abisu pare bat eman datorren asteartean, maiatzaren 3 lehengo egutegi liturgikoaren arabera Santa Cruz organizatzen zen eta ohitura dugu bezala Santa Cruzerako gurutz-bidea egingo dugu, goizeko 8 dituta, hemendik eta gero goian meza. Gero atxaldean bezala kapilak egongo da, atxaldean zazpikaritan meza. Eta gero datorren igandean, bihar 8 meza nagusian bi serikitako gogoan hartuko ditugu, bere lehenengo urte urrenari, Mari Cruz Araibar eta Maria Dolores Garate. Inesio esan dut bezala, zorionak esandotza hartu zuenei, eta baita ere familiei, etxeko guztiei. Eta gogoan hartu gauz bat, recordad una cosa, que una llama, por muy pequeña que sea, puede encender 1.000.000 de velas o puede provocar un incendio. La fe a veces puede parecer que nuestro corazón es algo muy pobre, muy pequeño, y que el ambiente va en contra y es difícil mantenerla encendida. Pero una vela o una llama pequeña puede encender 1.000.000 de velas y puede provocar un incendio. Jauna zuekin, bereia zen